Oian Espina Errazi. Gabon Euskal Herria. Hau egite ben esateko. Bueno, esan bezala, ni Oian Espina Errazi naiz, eta gaur honea nola iritsi naizen kontatzen ator. Osea, Lezo Miramon. Baina zi horretik, aurkezten txobat, publiko, Rolando, Rolando, publiko. Esan kaixo, Rolando. Ostia, zer bat ikan, eserre. Agurra. Zerran aldre beza izatea mundu enten. Bueno, den asitzen, goiz baten. Osea, gaur. Esnatu. Osti, jazta. Markau gaur nekatu egin janeon. Carlos Iturga ez euskarako itzaldi bat egin da gero bezala? Ba, igual. Gosaldu. Jantzi. Toi zer gati? Txiki, txiki, txiki. I, baina ez da biratzen. Orduan aurrera jarritu. Handitzen, handitzen. Kabarra jalakua. Bueno, gauza guzti jauek egin eta kotxea jun. Eta... Bai, korrika, beti bezala behan du ginduazelago. Eta Miramon bidean jarri ginean. A ber, oi, Mari Morenaek, Miramon! Oidek eta. Eta bitartian kotxean deskonektatzeko... Bai, balioit. Ba, mobilean ekan lehenengo abestila jarriet. No, ez barkamu. No, honekin jai-jai. Jode, oia notatzeatzula bat eligatzen. Gaur ez zupaken utziko, ez? Bueno, a ber, oian bazoazela historiotik, resetea. Gaurko aluze ingoa. Bueno, eta guzti jan ondoen azkenean lortuet Miramonen iristea. Bai, lortuet eta iritsi bezen prontoan junez peze... PCR. A ber, lehenengo junez PCR batitea. Bai, bakit ez del oso agradabria, baina lehenengo junez PCR batitea eta gero junez kakaitea impaziente. Baiz dute, ba, urduitasuna eta irritazio... Bueno, ez dut esplikazio gemango, bazpa, eh? Eta oita gero, ba, protokolo guztik inda gero. Kakare, kakare. Ba, urbotila bat erostak junez, ba, xulto pixkanekan karteran eta... Bueno, bai, ez dut esplikazio gemango, txapa, soia. Eta, ba, makina jun, dirua sartu. Beste bat. Beste bat. Beste bat. A ber, oizere, urbotella edo gintonika. Bueno, eta augustillan ondoen, azkenean, hemen hau. Barre libreko platuan, abesteko prest... Bai. Ai, que pena. Ja. Ja, txapasko ez. Bai, jasetan honik. Bale, orduan plan B. Bai, bai, edo erretu.